Iragan urrian, Getxo Txukun prozesu parte hartzailearen baitan, 679 proposamen jaso genituen auzo honetan, Sarriko Bason. Horietatik, udalak 288 proposamen eramango ditu aurrera. Baina zelan batzuk dagoeneko aurreikusita genituen, hauek izango dira Getxo Txukunen baitan burutuko ditugun 10 proiektuak. Sarriko Baso Bidezabal kaleetako baranden hobekuntza lanak. Gaztelumendi eta Elorri kale bitarteko zirkulazioan interbentzio bat aztertu aparkaleku eskaerari aurre egiteko. Sarriko Baso kaleko hainbat edukiontziren leku aldaketa. Motorrentzako aparkaleku berria. Bankuen aldaketa eta hobekuntza lanak. Oiarretxe eta Sarriko Baso kalen artean txirrindulak garbitzeko puntu bat jarri. Zaborrontzien berrikuspena eta berrien instalazioa. Eta Gaztelumendi kalean beira edukiontzi irisgarriagoak instalatu. Kalez kale eta auzoz auzo, auzotarrak entzuten jarraituko dugu. Getxo hobeago bat eta getxoztarron bizi kalitatea hobetzeko.